SBk beste indar batzuekin herri batasuna sortu zuen, ez da? Kontatuko duzu apurtxo bat herri batasunaren jaiotza zure ikuspuntutik? Bueno, azken baten esan, ikerketa gauzen zemak ginen orden lago, ez? Ez da HB zan, ez? Bai, nik izan duen kasi izeko zala, ez da? Bueno, baina izena buruaren taldi esan jasi izan bat. Zer jasi? Jasi, beste izan nik izan nuke laia. Laia beste bat, bai. Jasi, laia, SB eta hainu, horrezi. Kontatu apur bat? Bueno, hor batzartzen ginen eta azkenien batzartu ginen hauteskundetarako. Ez dela hauteskundetara bakarrik eta joetire ezagun berezik. Eta horregatik batu ginen. Zela horrek ziren hauteskundiek kasu honetan, ez dakit zelan zeitzen ziren. Ez ere bakarrik eta konbenien orduen beste hauteskunde batzu ziren, ez? Espainiako kongresurako ziren. Bueno, ona hauteskundetarako elkarrazu ginen. Uste temenko hauteskundetarako. Hori. Eta, bai, hor nik hartu nabe gero eta Junta Generalitako, eta gero Iñaki Gorroñok zelan itxitzen sartu nintzen aktibitazioen eta bueno, hor guk SB-koek parte hartu gutxin gendun instituzioen da. Eta jasik ez hemengo diputazioen. Eta ANU-ek bai, eta laiak ez. Eta, bueno, azken baten ni Iñaki Gorroñok esan baina beste lagun batek esasten ¿por qué no vas tú, que tú en la diputación seguro que puedes sacar un rendimiento a nivel personal? Ya sabes, pues mira, voy a ir. Y bueno, orden sustituir a Ercilla o a Gorroño por Ercilla. La parte hartu nabe, bueno, niretzako interesan izan da, izen bia lehen, izen gozan parte hartu da bien bestilo bai. Ze haitik ez erantziz. Ni ezagutu nabe da, jo ginen diputazioen ez ere zegoen, zan administrazio bat kontenidu bakue, ez zegoen biruripe, baina zelan administran zan diputazioen. Orduen Durango alkati goenan, diputazioen be. Patzi Zurikara izen zan kulturakoa. Bueno, ez, baina Durango alkate izen zana, Amorortu. Amorortu. Lehenko diputazio izango zarrien, Amorortu egon zan, eta frankistak egon ziren. Eta orduen, horatzen az, marko hori nik aukeratu nabe zan, orduan komisionetan parte hartzen zan. Nik aukeratu nabe bat banietzako interesantina ekonomizea, ez? Eta gero beste oso batzutara juden izan. Eta orduen sortu genuen talde bat ekonomiakoek, administrazio ekonomia, eta egin duen espeziendu bat, hainbat egun parte egin duen mango gen responsabiliekin eta bat. Da, horatzen da, nire aldetik bankoak esan da, balanzi zer izin zan. Esto es una barraca.
tesoreria do jefe izana, buru zana tesoreria eta, eta bien politikoen gero informazio bota, seguro horro irakurri zinzenkin gauza bat, hain temporal txillen eta hain luzien bez, eta abar, eta alan, vosotros os entretenéis y tal, que ya manejaremos nosotros. Y a mí, de tesorero y militar, a mí, dime cómo lleváis la administración de aquí. La administración, oye, yo de administración algo, si no me explicas bien, algo te puedo explicar yo. No, pero las empresas y tal, aunque estés trabajando en una multinacional y tal, pues no, aquí es distinto. ¿Cómo que distinto? Esto es una pura administración. ¿Qué haces tú? Bueno, orden ya da seguro barrili Monsanan. Eta, bueno, ni etzagoz izan, Jose, informazioa zer pasan zanan, beste ibarik. Baina, parte hartu bien, seklau beroan, bankoak bepiaren bat eragin ondo konpontzena, eta dirue, gero, hain beste diru, derrepentien, epiaren eskuetan depeneuek, behiaren, bera gurizean, pero si hau, ez erosti bestie, eta inversio barrizek, edifizio barrize, zintzan, nire ertintena, hau da nahu, peneuek maneketan jo, bera bakarri daudako. Han egon bazan, baginen beste taldi epe, esan biziko baina erreza. Horitzen ez hori, han dauen diru guztizen, administrita gorduen, kontrolu. Hori enean izan. Gero politikoki izu. Gero, total, hori betxizu. Hori nio izerru atera, sí, no puedes hacer nada.